Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Egunon, gaurkoan Arantza herrira hurbildu gara. Arantza herria Nafarroko iparrean zehazki Bortzirietan kokatzen den herria da. Hemendik Mendieder mendia igoko dugu, 1074 metro dituen mendia. Hemendik Arantzatik hasita 12 kilometroterako zaizkigu, guztira 850 metroko desnibel positiboarekin. Beraz, 6 kilometrotan zehar aldapa oso gogorrak igo beharko ditugu. Orain, hemen gaurko eguraldiarekin ikusten duzuenez oso eguzkitsu dago. Motxila hartu, ura sartu eta bagoaz gure ibilbideari ekitera. Mendieder mendia, Nafarroako ipar-mendebaldean dagoen mendia da. 1071 metroko garaiera du, eta Malerreka eta Bortziri eskualdeen artean kokatzen da. Mendiederren inguruan, Loitzate, Ekaitza eta Mendaur mendiak kokatzen dira. Azken mendi hau eta Mendiederren artean Bustitzeko lepoa dagoelarik. Mendieder mendia igotzeko ohiko ibilbidea, Arantza edo Iturengo Aurtitz auzotik abiatzen direnak dira. Bi hauek Bustitzeko lepoan elkartzen direlarik. Gure hasiera puntua Arantza herria izango da. Guztira 12 kilometroko ibilbidea daukagu aurretik, 600 metroko desnibel positiboari ekinez. Marka txuri eta horia jarraituz, Mendaur mendirari joan bidea hartuko dugu, bide sidor estuen artean. Ibilbide luzetzoa izan arren, Bortziri eta Malerreka bailarak ezagutzeko eta bere paisai ugari ez disfrutatzeko aukera bikaina da. Herritik atera eta Hierriko bidea hartuko dugu. Zehazki, PR-a eta GR-a jarraitzen. Bagoaz! Bueno, kaixo berriz ere, gaur Mendieder mendira hurbildu gara. Arantzako ingurunea pixkat zuenganatzeko. Gure lana gaurkoan izango da Mendiederreko ingurumen arloak pixkat ezagutzera ematera. Hementxe bertako ekosistemak, landaredia eta gure bidean agertzen diren animaliak pixkat zuei presentatzea izango da. Hementxe, nire atzean, latxa erreka hazten da. Apurka-apurka beheruntz egiten bidasoarekin egingo duela topo. Leku ikaragarria da, honaino paseo bat ematera etortzeko. Ongi etorriak!
Hementxe, Mendiederreko inguruan, Arantzan, badugu pixkat kaskoa edo herria bera, dana, baina inguruan bereizten ditugu zenbait auzo. Hementxe, urteak eta belaunaldiak atzera begira, horrela pixkat, hemen atzekaldean ikusten dugun moduan, erlazionatu izan gara bertako familiak naturarekin. Askotan baserria eta inguruan pixkat larretxo bat familiaren abereak mantendu izan dituena urteak eta urteak, bizi modu ohikoa bezala. Hori izango litzateke pixkat beheko lautadetan. Goruntz egiten dugunean, askotan erreka zeharkatu behar izaten dugu, eta baso misto batekin hasten dira. Hemen maldak nahiko aldapatxua dira, gero gora joaten garen heinean, azkenian aritz eta pagadiekin bat egiten dugu, eta goiko Mendierreko ekaitza eta mendaur aldeko mendiak, pixkat, larre berde-berdeak, non udako belarrak aprobesten dituzte gure bertako eta familietako abereek. Hemen Nafarroan, orain dela 5-6 urte, arazo bat daukagu, Txinatik etorritako tximeleta batekin. Urtean zehar, batez ere udaberrian eta udazkenan bitarte, eraso egiten du gure ezpelei. Ezpelak badira, Buxus semperpidens delako zientzialariek dioten izen zientifikoarekin, eta askotan gure baso mistoen batez ere pinudietan eta iaia Nafarroaren erdi iparraren basoen barrutian dagoen zuhaizka da. Askotan goiaretxoak eta artesaniak egiteko, eskulanak egiteko erabili izan da, batez ere oso handiturik zeuden aleetan. Eta azken urteetan esan bezala, Txinatik globalizazioaren ondorioa den pixkat itsasontzien mugimenduaren ondorioz, Europa mailan garatu da intsektu hau. Tximeleta askotan bada txuria, hola pixkat itxura geometrikoarekin, eta badauka holako ertz guztian holako barra ilun bat. Haren arrak berdezka dira, burua iluna dutela, eta esan bezala defoliatu egiten du, ezpelaren hostoak jaten ditu. Hemen Bidasoako eskualdean asko jodu bertako ezpelen hostoetan. Zorionez, hemen ikusten dugun ale hauek nahiko ongi daude, gure sorpresarako. Eta ikusten da nola aurten biziri dago, biziri diardu, eta gainera aurtengo hostoak botatzen ari dela. Zakigu agian oraindik hotz handiegia edo esetasun handiegia egin du intsektuarentzat, baina printzipioz dirudite nahiko ongi daudela eta ikusiko dugu. Orain badaude beste ibar batzuk adibidez, arazo handiagoa dituztela hemen Bidasoako eskualdean ez bezala, adibidez Esteribarren eta holan. Baina printzipioz, ez bada ere, badaude zenbait elkarte eta Nafar gobernuak haziak hartzen ari ditu, eta pixkat hurrengo urteetan, ze oreka lortzen duten
landarea eta intsektuaren artean. Badazpa ere, esan bezala, haziak hartzen dira, eta defoliatu egiten badira urteak eta urteak pasa orduko, gero hazi horiek izateko eta pixka banko de semillasen sartzeko eta gure basoak pixka geroxeago birplantatu ahal izateko. Enara eta Gabi gure lankideak Mendieder mendian eta honen naturingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan Arantzako herrira etorri gara. Arantza Nafarroako iparraldean dagoen udalerri bata eta Bortzirietako eskualdeari dagokio. Nafarroako hiriburutik Iruñetik 70 kilometro ingurura dago eta 630 biztanle inguru ditu. Hemen ikusten duzuen bezala, Arantza menditartean izkutatuta dago, horregatik herritik dauden bistak paregabeak dira. Beraz orain goazen herria ezagutzera. Arantza Bortziretako eskualdean aurkitzen da. Iparraldean Lesakarekin muga egiten du, ekialdean Igantzi eta Zunbillarekin, hegoaldean Iturengo eta Zubietako herriekin eta mendebaldean Goizuetarekin. Herriak 630 biztanle inguru ditu eta biztanleriaren gehiengoa herrian bertan bizi da, beste batzuk ordea inguretako baserrietan. Herria eta baserri horiek 4 auzotan banatzen dira, Eguzkialdea, Aientza, Azkilarrea eta Bordalarrea. Gaurkoan Julen Oskozekin gaude, Julen Arantzako biztanlea da, eta Hornietan Salesianus ikastetxean irakaslea da, eta kirolaria ere bai. Kaixo, Julen, zer moduz? Kaixo, ondo eta zu. Ondo. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Gaurkoan Arantzan gaude, Nafarro iparraldeko herri txiki bat da, eta Bortziritan kokatzen da. Eta, bueno, ikusi dugu Arantza mendi tartean izkutatuta dagoela, orduan herriak ze harreman mota dauka inguruko mendiekin eta naturarekin? Harreman zuzena dauka, gaur egun igual, ez da horren bertze erabiltzen lanerako edo, baina garai batean bai katzgintzan edo mendi mutilak erabiltzen zuten etekin ekonomiko ateratzeko, gaur egun gehien bat paisajistikoa eta mendi bueltak eta emateko erabiltzen dugu. Eta izarako ere bai. Eta kanpotarrak ere etortzen dira inguru hauetara? Bai, etortzen dira, badaude landetxe desente, hotela, albergia dago, orduan gehien bat bai mendiarekin harremana izatera, bai euskara ikastera, kanpoko jendea ere etortzen da Arantza ingurura. Eta, bueno, zure harreman pertsonala inguruko mendiekin eta naturarekin zein izango litzateke? Kirolaria izanik, asko gustatzen zait bai mendira joatea bai oinez korrika edo bizikletan. Orduan gehien bat hori, kirola egiteko erabiltzen dut mendia. Eta esaterako ze mendi baditu hemen inguruan? Hemen daude famatuenak Ilurdi, Kaitza eta Ibintza izango liake 3 handienak, eta gero daude Izu, Nanu eta bar. Orduan, esango ez denuke zure harremana mendiarekin dela pixkat aisialdikoa edo, bueno, hori da, kirolarikoa. Bai.
bertatik 3 kilometro egin ditugu eta oraino bidegurutze honetaraino heldu gara. Lepo honetan gure bidea mendaurreko bidea izango da, bai? Marka txuri eta horiak dituenak. Beraz hori Arantzatik heldu lepo honetara eta ezkerrera egingo dugu. Gure Mendieder, mendira doan bidea jarraituko dugu. Bagoaz! Lagunak, iritsi gara Mendieder mendira, 1064 metro dituena. Hemendik guztira 6 kilometro atera zaizkigu tontorrera, dena Maldangora, bai? Bidegurutzetik mendaur ipintzen zuenak eskuinera egin dugu eta hortik hemen ondan daude 2 mendi inguratu eta berara tontorrera heldu gara. Hemendik mendaur mendia daukagu ondoan, Baseliza goian tontorrean daukalarik. Hemen eskuinean ekaitza mendia geratzen zaigu. Eta lehen esan dugu hemen, erdian mendaurrekin lepoa konpartitzen duen mendia Mendieder. Atzean oso argi ikusten da Larrun mendia zein den bere antena eta guzti. Oso bere ezaugarria antena delarik azkenean. Ondoan beste mendi asko ditugu Baztaneko bailaran aurkitzen direnak. Alkurruntz, Aizkolegi, Legate mendia edo Oteixon Zunbillatik igo daitekena adibidez. Hemendik orain boltako bidea 6 kilometro ditugu berriro Arantzara. Ikusten duzuenez eguraldia oso ona da eguzkia dagolako, baina kriston haizea dago hemen tontorrean. Beraz gu hemendik pixko bat jaitsi, zeo zer jan eta edan eta boltako bidea egingo dugu. Bagoaz! Gaur egun ere, gure herrietan, bertako biztanleei denbora desente urtean zehar ematen dien lana, bada berotzearen edo erregaia lortzeko lan ohiko lanak. Azkenean, bertako basoek ematen digute pixkat erregai hori gure etxeak eta baserriak berotzeko. Ez bakarrik hori bezala, hemen badaukagu etxera eramateko egurrak ja prest eta ongi konserbaturik, pixkat neguaren eta ezetasunaren pixkat premitaz edo higaduraz eta egoerataz babesteko, eta hemen bestaldean zurak ematen digun beste aukera badela itxierak edo abereak izateko esiak pres izan ahal izateko, ez? Beraz hemen etxeko lanak egina dituzte eta negurako eta abereak ongi izateko prest daude.
ikusten dugu ene atzekaldean badagola koto bat edo ibaiaren eremu bat non arrantza debekaturi dagoena. Askotan gure erreketan badira leku aproposak arrainen ugalketarako. Arrainek askotan behar dituzte harri koskor txikitxoak dauden lekuak eta ur garbi-garbiak. Hemen baztan aldean, dakizuten bezala, izokinak goratzen dira itsasotikan eta askotan aukeratzen dituzte errekatxo hauek pixkat mendiko iturburuetan edo hortikan hurbil dauden eremuak, haien arrautzak eta haien txikitxoak ugaldu ahal izateko. Azken aldi honetan, Bidasoa ibaian zenbait presa apurtu egin dira, pixkat ohiko edo lanbide zaharreko egitura zirelako eta bertan bera pixkat urteak joan urteak etorri lanbide horiek pixkat zaharkitu direlako edo ez direlako erabiltzen. Presa horiek apurtu egin dira eta bilatzen ari dena Europa mailan bada pixkat gure ibaiak gero eta naturalagoak bihurtzea. Azkenean, ibaia ez da bakarrik ura, baizik eta landaredia, animaliak eta bertan eramaten dituen mendietako gai organikoak, sedimentoak eta partikulak ez. Esatez, adibidez, jakin dezazuen, Ebro ibaiak dituen presa unitzekin, Ebroko delta urtean 20 metroko galera edo desagertzen direla urtean, 20 metroko sedimentoak, hondartza edo delta berez. Horrek esan nahi du, gure presak erabiltzen ditugula, baina naturan pixkat bere eragina duela eta denen artean aukeratu beharko dugu ea naturari egiten diogun kalteak pena merezi duten luzera edo, eta dakizuten bezala planeta abisatzen ari gaitu eta esan bezala gizarte guztia hartzen ditugun erabakiak ez dira doakoak eta orduan gehiengoak nahi duguna izango da pixkat guk erabiltzen duguna. Eta hemen herrian arantzan ze giro mota dago? Hemen herri txikia izanik nahiko giro izaten da. Baren komentatu da bezala izaten dira barnetegiak eta euskara ikastera eta etortzen da, hori gehien bat udan. Eta orduan horren eskusarekin kontzertuak eta antolatzen dituzte aterpean, arantzako aterpean, eta orduan sortzen da giro nahiko polita. Orduan gazteagoak zareten artean eta helduagoak direnen arteko harreman hori badago edo? Bai, sortzen dira, hori da, horren elkartzen gara denak festa giroan, herriko festak edo kontzertutan edo horrela, eta badago harremana. Eta okazu harremana inguruko herriekin? Bai, festa giroan gu joaten gara beste herritara eta beraiek etortzen dira hemen daudenean eta gero lanerako ere adibidez Bera eta Lesakan industria dago, orduan hemengo jende desentek bertan egiten du lan. Eta hemen arantzan ze jai edo ospakizun berezi gaituzen? Abuztuak 15ean izaten dira herriko jaiak eta gero hortik aparte izaten da azaroak batean baserritarren eguna eta festen ondoren aste bat beranduago arantzarrok normalean eta menditzulia eta mendilasterketa ere antolatzen dira. Eta egun berezi horietan ze ekintza mota egiten dituzue? Menditzuli eta mendilasterketan izaten da gehien bat arantzako zirkoari buelta emanez bai lasterketa edo bai martxa bat. Gero baserritarren egunean sortzen da zoka moduko bat frontoian eta bertan animaliak, bertako produktuak eta erakusgai edo salgai izaten dira. Eta festetan
gutxi gara bera herriko feste gehienetan izaten diren ekintza ezberdinak. Bai, gauean musika eta egunean zehar ekintza ezberdinak gazte eta helduentzat. Hortan, egun horietan elkartzen zarete bai herrikoak eta bai ingurukoak ere bai? Hori da, bai. Festetan etortzen dira ondoko herrikoak eta menditzuli eta lasterketan eta urrutiagoko jendeare etortzen da. Eta hemen herrian zein da euskararen presentzia? Bueno, bai herrian eta bai inguruetan ere. Herria oso euskalduna da, hemen ia denak euskaraz bizi gara, eta gero komentatzen nuna lehen, barnetegiak eta eginik lotura zuzena dauka arantzak euskararekin. Eta historikoki hori izan da, eta Euskal Herri mailan eta jende desentek ezagutzen dute arantza barnetegi bidez, eta orduan lotura zuzena dauka, eta hori arrosaten dugu arantza euskararekin lotuta dagoela. Eta orduan esango zenuke belaunaldi ezberdinetakoek denek euskaraz egiten dutela? Bai, ia denek bai. Eta orain imaginatu lagun bat etortzen zaizula arantzara bisitan, nora eramango zenuke zure laguna edo hemen herrian ere ze ekintzak egingo zenituzke berarekin? Kirolaria baldin bada, behintzat, dudarik gabe arantzako zirkoa egitera, mendi buelta hon bat, eta gero edozein jatetxetan otordu hon bat, kontzertua baldin badago arantzako aterpean hobeto, eta gero aukera paregabe izango luke landetxe edo alberge ezberdinetan balo egiteko. Eta zenbat egun uste duzu beharko zenituzkela bisita oso egiteko? Bizpahiru egunekin nahiko izango litzake. Eta gaiaz pixka aldatuz orain, ze aztarna historikoa aurki ditzakegu hemen herrian? Mendian zehar daude kromletxak edo arrespilak, mendi guztian zehar, zirkoan zehar banaturik, eta gero kaltzada romanuare dago, herriko lau auzoak elkartzen ditunak elizarekin berez. Garai batean izaten ziren elizbideak edo difuntua garraiatzeko erabiltzen ziren bideak. Orduan, garai hartako biderik garrantzitsuenak ziren. Eta, pixkat horren arira, gauza, aztarna historiko horiek eta bai herria eta etxeak ere bai asko zaintzen dira hemen arantzan? Ez da erreza igual zaintzea, eraikuntza zaharrak eta dira, eta orduan laguntzak igual ez dira ez dara hain handiak, baina, gutxi gora bera, saiatzen da herria zaintzen aztarna historiko horiek. Haupa lagunak, heldu gara gure mugapuntura. Gaurkoan, mendia igo dugu, 1064 metro dituena. Eta guztira, 850 metroko desnibel positiboa egin dugu. Hemen, arantzatik, 12 kilometro atera zaizkigu guztira. Esan bezala, hemendik arantzatik atera, hilerriko bidea hartu, eta poliki-poliki eta bidezidoraren bitartez, lepo batera helduko zarete. Bertan, lepotik eskuinerako bide hartu behar duzuen, mendaur jartzen duen PRA jarraituz. Gogoratu, PRak txuri eta horiak diren marka direla. Hortik, bi mendiak inguratu ditugu, eta ekialdeko edo hegoaldetik hartu dugu mendieder mendia, bai? Poliki-poliki gora helduz. Hortik, argi eta garbi ikusi dugu, mendaur ondoan dagoela, beste atal batzuetan ere grabatu izan duguna gainera. Hortik ere bai, larrun ikusteko aukera izan dugu, eta ez bakarrik larrun, baita Ekaitza mendia ere, beste ataletan ere grabatutakoa. Eta hortik ere, itsasoa ikusteko aukera izan dugu.
Ikusi duzue gaurko eguna itzela izan da, baina 12 kilometro dira. Orduan gogoratu ura sartzea bai, hemen Arantzan baduzu iturriak ura motxilan sartzeko. Beno, esandakoa, guztira 12 kilometro izan dira, eta ez da, familiekin egiteko oso bilaldi polita da, bai? Ez da oso gogorra, baditu, baina, bueno, nahiko polita eta nahiko bide errazak ditu, bai, jarraitzeko. Paisaia goitikan ere oso polita da, Baztan eta Nafarroko mendi edo tontor nagusinak ikusten dira eta. Gure ibilbidea joan etorria berdina izan da, baina badakizue beste leku batzutatik ere igotzeko aukera dagoela. Baztan mailaretik adibidez igo daiteken mendia da. Beno lagunok, gaurko ibilbidearekin bukatuko dugu. Hemen Arantzan eta beste batean elkartuko gara elkar. Ondo izan. Bueno, oso leku ezeetan eta askotan ibaien ondoan aurkitzen dugun zuhaitz bat, gutxi gora bera, 8, 10, 12 metroko gehienez izaten duen zuhaitza, altza da. Eta adibidez, hemen ikusten dugu, ikaragarri gustatzen zaio ezetasuna, eta askotan funtzionatzen du gure erreketetan pixkat zorua eta ibai bazterrak haien sustraiaekin lotzeko aukera, ez? Hementxe ikusten dugu adibidez, bere hostoaren forma, hementxe ikusten dugu pixkat intsekturen bat eraso indiola, eta batez ere oso adierazgarriak dira orain ekoizten ari dituen pinaburuak. Oraindik berde daude, baina hilabete bat barru irekiko dira eta haziak botako dituzte. Haizearen bitartez, pixkat urrunduko dituenak, eta urrengo belaunaldi bat suertatzeko aukera izango duela, edo ibaiak haren haziak eramango dituela. Importantea da ere zuhaitza hau, bai guretzat zein animalientzat badaude tarinak deritzogun hegaztitxo batzuk, gurekin bakarrik neguan etortzen direnak, edo irailetik aurrera etortzen direnak, martxoak arte, eta pixkat karnaben familiakoak, zingiridoen familiakoak, non askotan erabiltzen dituzte eta hankaz gora zintzilikatzen direla pinaburu hauen azitaz elikatu alizateko. Ederra da benetan, nola joaten dire, altza batetik bestera, pixkat elikatzen. Eta, oso mesedegarriak dira, esan bezala, pixkat hau izango lirateke fruituak, eta hemen ikusten dira pixkat ere lore maskulinoak. Mendi ederreko mendi magaletan, aurkitzen dugu adibidez beste zuhaitz espezie bat, kasu honetan atzerrikoa, dela plataneroa. Askotan, landatu egiten da pixkat itzala eman alizateko, bai hirietan, bai herrietan eta zenbait basoetan, erraldoiak egiten dira, eta gero oso zaila da kontrolatzea. Askotan, haien pilotak eta haien haziak haizearen bidez joan egiten dira, eta hementxe adibidez, Bidasoako eskualdean oso nabaria da, eta haren hosto erraldoiekin hazi egiten dira edonon. Beti kontu handiarekin ibili behar dugu, eta leku askotan kendu egiten da, gero gure bertako espezieak larri ibiltzen dira, hain itzal handia sortatzen duten eremuetan jorratu alizateko. Oraino gaurko saioa, espero dugu gustatu izana, eta urren arte. Agur, agur! Eta gazteak geratzen aldira hemen herrian bizitzera edo... Bai,
azkeneko urteetan populazioa pixka jaisten ari da, herriarena, baina gehien bat aldaketa izaten ari da, garai batean baserriak ziren, baserritan bizi zen jendea, eta gaur egun, igual baserritan jende gutxiago bizi da, eta herriko kaskoan edo jende gehiago. Eta esaterako hemen herrian edo hemen inguruan jendeak, gazteek bereziki zertan lan egiten dute edo erabakitzen dutenak geratzea, no? Ehuneko handi batek hori Lesaka bera inguruko industria gunetan, fabrika ezberdinetan edo tailerretan edo horrela, eta gero beste portzentai bat herrian bertan dauden zerbitzuetan, jatetxe, ostatu eta bar. Eta, lehen hitz egin dugunaren harira, kontatu didazu lagun bat etortzen zaizula, kirolari dagokionez ekintza ezberdinak egingo zenituzkela, hemen herrian afaria, joerga edo kontzertuak, baina historiari dagokionez, zuke erakutsiko zenioke historia, hemen Arantzako historia zure lagunari eta bai kontatu izkidazun aztarna historikoak erakutsita? Adibidez, herri sarreran dago Aranibar jauregia, hori da herriko lehenengo etxea, hori bizitatuko genuke eta gero ikusiko genituzke pezenea, herriko eraikuntza zaharrenak eta ikusiko genituzke kalzada romanak eta bar. Eta hemen herriko gazteek ezagutzen dute herriko historia eta zuk gaur kontatu diguzuna? Igual asko ez. Nik ere dakizkit gauza batzuk, baina adineko persona batek askoz gehiago dakizkit historio zabalagoak kontatzen dituzte. Baina hori pixkat galtzen ari da, igual generazioak aurrera joan ala. Eta zuk uste duzu garrantzitsua dela mantentza? Nik uste baietz. Imarko genukela ahalegin txiki bat, hori pixkat gordetzeko edo nonbait idatzita edo dokumentatua geratzeko. Julen, eta bukatzeko, eta burura etortzen bazaizu, kontatuko diguzu Arantzako bitxikeriren bat? Bitxikeria moduan, esaten dute, hori nik ere entzunea dut, 19. mende inguruan edo hor Ilurdi azpian, Ilurdi da mendi ederren kaskoa, hor inguru horietan hartzalekun edo garai hartako baserritarak edo bere animaliak zaintzeko eginez, hartz bat edo hil zutela. Eta geroztik ez dakit hartzik hil duten hemen Nafarro inguruan edo, seguruenik bai. Hori kontatzen dute. Bitxia. Julen, eskerrik asko, kontatu guzun guztiarengatik, eta guk jarraituko dugu gure bisita hemen Arantzan. Mila esker, eta egingo dugu mendi bueltan nahi baduzu. Hori da, noiz bai, seguro. Eskerrik asko. Arantza dugu bikaina eta onan arteko balantza, mendialdea zoragarria, paradisuan orantza, putzu beltzeko zokotxo horrek, piztina hobenan antza, aterpetxeko kontzertuetan, kanta, salto eta dantza, ta horregatik guztiagatik, ederra dugu Arantza. Goizpolita pasa dugu gaurkoan Arantzako herria ezagutzen, egia esan herriaren xarmagatik eta menditartean dagoenez, hemendikan ikusten diren biztengatik ere pena merezi du benetan herria ezagutzea.
Orduan hemendik Arantzako parke honetatik bukatutzat ematen dugu gaurko saioa. Agur, hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.